Itxaso Idoiaga naiz, medikua, eta 1989an Jose Luis Gerestearen autopsian parte hartu nuen. Ia esateko bigarren autopsian izan zen. Gorputza hilda agertu zanean mendate batetan, ertzainak begiratu egin zuen zer zegoen, gorputza aztertu egin zuen, eta lehenengo autopsia egin zen ondoren. Lehenengo autopsia horretan Gipuzkoako epaitegiko forense batek parte hartu zuen, eta familiari ez zitzaion eman denborarik berak izendatutako mediku bat egoteko bertan. Normalean, autopsia bat egiten denean, familiak izendatu egiten du mediku bat, eta autopsia bi medikuen artean egiten da, batetik forense eta bestetik familiaren medikuaren partetik. Eskaera hori epaile batek onartu egin behar du eta horrek bere denbora darama. Baina kasu honetan, Jose Luis Gerestaren kasuan, lehenengo autopsia berehala egin zen, eta horregatik azkenean bigarren autopsia bat eskatu behar izan zen, eta nik parte hartu ahal izateko. Epaileak onartu egin zuenean bigarren autopsia hau, komisio bat antolatu egin zen, eta guztiak trasladatu ginen bigarren autopsia bat egitera. Komisio horretan epailea zegoen, lehenengo autopsia egin zuen forensea, familiaren abokatua, ni neu eta uste dut fiskalen bat edo beste pertsonaren bat zegoela. Hasierako momentua, niretzako neko gorra izan zen, epaileak galdetu egin zean zergatik nahi nuen bigarren autopsia bat egin, ia zer esperau nuen bigarren autopsia batetik, eta eskatu egin izkion lehenengo autopsian egindako radiografiak. Baina bazirudien bertako forenseak ez zuela radiografiarik eskatu. Orduan epaileari adierazi nion nire kezka. Imaginatu dezagun ezurren bat puskatuta zuela gizonak, eta radiografiarik egin esanez ez zitzaion bigarren fraktura hori inoiz ez deskubrituko. Eta fraktura batekin batzutan zaila da mugitzea. Beraz, nire ustez importantea zen lehendabizi radiografiak egitea. Ikusteko ia zurren bat puskatuta zegoen edo ez. Orduan epaileak esan zuen baietz, radiografiak egin genizkion gorputzari, eta radiografian esan agertu eserrez. Orduan aldatu egin zen eszenario, beste toki batetara trasladatu ginen, ja bigarren autopsia bat egiteko. Orduan, nik uste nuen bertako forenseak lagundu egingo ninduela bigarren autopsia honetan, baina forensea esan jantzi medikuz. Bere kaleko arroparekin mantendu egin zen epailearen ondoan. Orduan, hasieran nik neuka egin nuen autopsiaren lehenengo zatia, aldatu egin nintzen medikuz, medikuaren arropa jantzita, eta hasi nintzen gorputza examinatzen. Normalean gorputza examinatzeko lehenengo kanpotik egiten dugu, goitik bera edo betik gora sistematika bat eramanez. Goitik bera egitea erabaki nuen, eta burua aztertzen hasi nintzenean, aurkitu egin nuen ahoa, gorputzaren ahoa euliaren arrautzez beteta. Ireki nuen ahoa eta niretzako sorpresa bat izan zen. Arrautzaz beteta zegoen, arrautzak nahiko handiak ziren ja, beraz horrek suposatzen zuen inork eziola aldez aurretik ahoa begiratu. Epaileari esan nion aurkitu egin nuena, orduan epaileak galdetu egin zion forensari, ia bere autopsian zerbait ikusi zuen, eta forensak erantzun zuen eziola ahoa ireki ere ez. Orduan epaileak esan zion mesedez autopsia modu egoki batez egiteko, eta forenseak momentu horretan aldatu egin zen, jantzi egin zituen medikuaren arropak, eta nire ondora etorri zen autopsia bion artean egiteko. Ireki genion berriz ere ahoa, hasi ginen bertan zituen arrautz guztiak kentzen, eta ahoa garbi zegoenean konturatu egin nintzen bi molar, bi agin arrankatuta zeudela, eta beste agin bat moztua. Arrankatuta zeuden aginek ez zuten odola botatzen, baina igertzen zen odola bota egin zutela. Horrek esan nahi du, arrankamiento hori edo erausketa hori izan zela traumatikoa eta heriotzaren inguruan. Oraindik odola ikusten zalako. Eta moztuta zegoen hirugarren agina
oso prezisoa zegoen moztuta, instrumento batekin, edo torno batekin, edo zerra batekin, edo horrelako zerbait, ez zegoen arrankatuta, moztuta baizik. Hori ere esan agertzen lehenengo autopsian. Hasi ginen muestrak hartzen, eta beste gauzarik esan ikusi. Bigarren autopsian ikusi ziren aztarnarik handienak izan ziren, hori, ahoa arrautzez beteta, eta arrautzak kenduta bi hagin eraustuak, baina era traumatiko batetan, eta hirugarren hagin bat moztua instrumento batekin. Ondoren pieza guztiak Madrilera eraman ziren analizatzera, eta analizi horiek bueltan etorri zirenean, nire informe provisionala egin nuen. Eta, hortarako aztertu egin nituen, gorputza altzatu egin zanean egin zen atestadoa, aztertu egin nituen ere Madriletik etorri ziren balistikaren frogen emaitzak, eta aztertu nuen lehenengo autopsia eta nik bigarren autopsian ikusitakoa. Orduan, konturatu egin nintzen, gauza batzuk ez zirela oso konkordante suizidio batekin. Adibidez, gorputza ahoz gora zegoen, tiroa eskubitik eskerrera emanda zegoen, eta pistola agertu zen eskerraldean, esan agertu eskubian. Eta normalean, naiz eta gorputza mugitu azkenengo konbulsioetan, arraroa da pistolak horrelako salto bat ematea eskubitik eskerrera. Bala eta kaskilloa eskerraldean agertu ziren, hori normala da, tiroa eskubitik eskerrera emanda zegoen, baina hori pistola eskerraldean. Gero, gorputzaren posturari dagokionez, atzamarra, eskuko atzamar lodia poltsiko batetan zegoen sartua. Hori ere, pizka bat arraroa. Normalean, hil ondoren jente ez da mugitzen. Konbulsioan, hil ondoreko konbulsio bat egongo balitz, posiblea da atzamarra lotuta gelditzea poltsikoari, baina hori ere, pizka bat arraroa. Eta gero, balistikaren frogei dagokienez, esan agertzen inolako odol arrastorik eskubiko eskuan, ez da ere pistolan. Tiroa izan zen akaino tokante esaten dena, hau da, pistola bazegoen apoiatuta galezurrean. Beraz, tiroa ematerakoan normalena da odola ateratzea eta tiroa ematen duen eskua edo pistola odolez zikintzea. Inkluso kainoiaren barneko zuloa gehienetan egoten da odolez zikindua edo tejido zelularra izan beharko luke. Baina pistola hori oso garbia zegoen, pistolan esan agertzen inolako odol arrastorik eta kainoiaren barruan esan agertzen ez odol arrastorik, ez zelulen arrastorik ere ez. Eta gero, tiro bat ematen danean, normalean polbora ateratzen da eta pistolak dituen konposaketa kimikoak ateratzen dira hautzaren bidez. Hauts hori depositatu egiten da bai eskuan, tiroa ematen duen pertsonaren eskuan, eta baita ere pistolan. Kasu honetan, pistolak ez zeukan inolako residuorik, ez zeukan inolako ondarrik, eta Jose Luis Gereztaren eskuan partikula bakar bat agertzen zen. Beraz, eskua oso garbia zuen, pistola oso garbia zegoen, ez zegoen inolako partikulen kantidade handirik ez eskuan, ez pistolan, eta pistolan ere zegoen odolarik. Ematen zuen pistola hori garbituta zegoela. Eta, horrek ere atentzioa ditzen zuen. Bestaldetik, gorputzaren poltsiko batetan agertu egin zen odolez zikinduta zegoen musuzapi bat, eta musuzapi horretan ere agertzen ziren tiroaren aztarnak, residuos de pólvora eta residuos de partikulas eta horrelako gauzak. Nik ez dut esan nahi, musuzapi horrekin pistola garbitu zanik, baina posiblea da, posibilidadearen barruan gelditzen da. Baina, hor usten dut. Zergatik poltsiko baten barruan zegoen musuzapi batetan zergatik agertzen diren bai odolaztarnak, bai residuak. Eta aginei bueltatuz, Madriletik informe aldu zanean, epaileak deitu egin zion forense ofizialari bere iritzia galdetuz, eta forenseak esan zuen Madriletik zetorren analiziaren arabera,
agin horiek heriotzaren ondoren izan zirela eraustuak. Ez ziren agertu, ez Jose Luis Gereztaren gorputzean, ez ahoan, ez da inguruan ere ez. Beraz, erausketa hori egin zuen pertsonak, hilda dagoenean, berak bere buruari ezin izan zion erausketarik egin, erausketa hori egin zuen pertsonak aginak eraman zituen berarekin. Berarekin eraman zituen erausketa traumatikoa egindako bi agin horiek eta zerratu edo moztu egin zuen hirugarren agin horren zatia. Erausketa egiteko, batetik izan behar izan zen, justo heriotzaren ondoren. Madridetik zetozen frogak esatu zuten ondoren izan zela, onartzen du ondoren izan zela erausketa. Baina izan behar zen justo heriotza eta handik minutu batzutara, ezin izan bi edo 3 egunetara. Zergaitik, batetik odola oraindik zegoelako, bigarrenetik mandibula oraindik ireki ahal izan zelako, zurruntasuna agertzen denean edo rigidez kadaberik agertzen zanean, bero mandibula ezin da ireki. Gelditzen da zegoen bezala. Beraz, erausketa egiteko, mandibula hori oraindik flazido edo bigune egon behar zen. Horrek esan nahi du erausketa heriotza eta minutu batzutara egin zela. Eta gainera instrumento desberdinak erabili behar izan ziren. Alde batetik erausketa traumatikoak egiteko tenaza bat edo horrelako zerbait, eta beste alde batetik moztuta zegoen beste agin hori mozteko edo fresa, edo torno, edo serra, edo horrelako zerbait. Gauza guzti horiek nahaztuta, batetik hori pistolan ezala residuorik ikusi, edo oso residu gutxi. Pistola garbi zegoela, ez zeukala odol arrastorik, ez ehun edo tejidoen arrastorik. Eskubiko, Jose Luis Gereztaren eskubiko eskua garbi zegoen, bakarri zeukan residuo bakarra, ez zeukan odolik. Gainera, poltsikoan sartuta zegoen atzamar lodia. Ezkerreko poltsikoan zegoen odolez eta residuoz betetako pañuelu bat. Pistola ezkerraldean zegoen. Hildo ondoren aginen erausketa bat egon zen, erausketa traumatikoa eta beste agin baten mosketa eta gainezka agin horiek ez ziren agertu, inun ere ez. Nire ustez hor beste pertsonaren bat zegoen edo ondoren etorri zen, ez dakit, baina bigarren pertsona bat zegoen.